Elbu ambiziotzuak, handinaiak dazka, Virginiak Espainiarako edapen horrek pixkat. Bai, ez, a ber, gutzako da gaude oin oso momentu interesgarri baten. Hasieran gu bakarrik ginen Euskaltel eta Telefonika, oin jadia ja bost geha, eta orduan, bueno, guk azteko beharra ikusi dizu Euskaltelek, baina azkenek urteagoetan. Bai. Orduan, bueno, hasi da, lehenengo, bueno, hasi zuen Telekable, Asturias, bueno, lehenengo R Galizin, gero Telekable Asturiasen, eta, bueno, momentu bat, zantzat, bueno, hemen hasin behar dugu, kanaz balin bage azten, ba, bueno, ba, arriskun gaude, arriskun dago Euskaltelen epeluzeko egonkortasuna, ez? Claro, denak honetan etortzen malen badia, gure merkatura, gu behi merkatura ezin dugu jun, gu gaude hor, eskin baten, ez? Ba, irten inber dugu. Eta, bueno, baina problema zan, ez zale, arrexa. Zan, nola irtengo geha, ez? Kan guk, bueno, pues, sare propioa hemen badaukagu, baina mendikampoa, ba, ez zokan zentzurik sare propioa pitzea. Eta gero genuen arazoa markatine bai, Euskaltel markaz, ba, hemen osondo saltzen du, baina mendikampoa ba, esan jondo, ez? Orduan, bueno, ba, hor indeguna da bi akordien genitu, indegu sare akordio bat, hor egin zita telefonioak egin, bai. Eta sarea alokatzen dugu, eta gero markakin berdina indegu alokatu. Alokatu marka bat, Virgin marka, eta hain daukagu sarea, daukagu marka, eta jasi gazaltzen, eta, bueno, esperantza hundi ditugu. Etorri daiteke handin bat zuek iren espera? Bueno, aukera ikut bada bat? Horretin edo gu guan jango balitzake, merkatu konsolidazio bat, guen txikiagean horreite janiko binduke. Horregatik, azteko beharra daukagu. Hasi behar dugu, handitu behar dugu, eta beste mailan jarri, eta, bueno, gero ez dakik guze basa daitekin, baina, bintzat, ez itemalien baino akordio bat, izan daitekela beste modu batea, ez janda. Euskaltelek orain arte, merkatuko teren ia erena, eguneko eta marrari usten zion, eta... Bai, bueno. Erguk emendako eguneko, partikularretan uneko geita mar, geita mago estarte hori, eta enpresatan uneko borro geita mar. Guk hemen kuota oso ondia eta oso sendoa dukagu, orduan, karo, mundu guztia horren aurka dihoa, eta taktika batekin, obestekin. Bueno, saiatzen dia, baina arte zute lortu, eta espero dugu ez lortzea ez torkizunean. Hala ere, taktika esan izanela, gutxi oso gutxi, mas mobilen euskaltasuna zalantzan jarri dezu. Bueno, zalantzarako tarte gutxi utzita, hori bai, eh? Bueno, pero más móvil Madriden dago, o sea, Madrideko enpresa bada. Egoitza soziala Donostin daukana. Es egoitza, es, o sea, Donostin toca ser, bakarrik. Toca ser. A ver, esan nun junta bilatu, a ver, este sorgituko. Baina egia da, bueno, mezu horrekin datozela ere bai, ez? Bueno, esan dizu, bakoitza bere taktika dauka, orduan, bueno, ba, saiatu dira modu batea, oin bestea, bueno, ba, modu askota saiatuko dira, ez? Horrekin lotuta, ez da egin derik presioan, edo, baina iruditzen zait, orain gertatu zaiola Euskalteli, nola bait, bere euskaltasuna aldarrikatu beharrean ikusi gula bere burua, edo, Euskaltelek, ez dakit, bueno, hor pasadana, azkeneko bi urte hauetan, ba Euskaltelen ondia, bueno, ba, transformazio prozeso bat egon da, hor, bueno, ba, esan dizuten bezala, ba, erosi ditugu operadore gallegoa eta asturianoa, sartu dia akzionarioan ingles batzuk, orduan, bueno, horre ondia izken bilak eta lio eta gauzak, eta bueno, ba, segurazki, pixka despistatu indan jendea Euskalteleri buruz, ez? Eta gertu dian gozazko, ba, bueno, duna dituguna da horri dituta, zan, Euskaltel betikoa dela, betikoa eta bueno, bere izenak esaten duen zela, ba, hemengoa ez.